Egokiak ez diren jarrerak saihestea da helburua eta horretarako isunak jarriko zaizkie arauak betetzen ez dituztenei. 3 arau-hauste mota izango dira. Arinak, tartean ibilbidean zehar dauden fatxada edo hiri altzarietan igotzea, eta horrelakoetan 750 eurokoa izan liteke isuna. Arau-hauste larriak 1.500 eurorainoko isuna izango dute. Horrelakoak lirateke adibidez, ibilbidean mozkortuta azaltzea, objektuak jaurtitzea edota mugikor edo bestelako gailu batekin irudiak hartzea. Azkenik, arau-hauste oso larriak daude, esate baterako entzierroa bizikleta gainean egiten saiatzea, isuna 3.000 eurokoa izango litzateke. Entzierroan egokiak ez diren jarrera horiek zigortu behar dira. Bestela, abiso txiki batekin jendeak ez dukazu egiten eta horrengo batean gauza bera egiten du. Informazio ematea ere garrantzitsua dela eta pantailak jarriko dira ibilbidean zehar korrikalariek izan behar duten jokabidea azaltzeko. Gero ere pantailak jartzea udal plazan, jendea zain dago mitatan ikusteko irudi batzukin zer egin behar den edo zer ez da egin behar. Araudi berriak jasoko duen beste proposamenetako bat da entzierro hasieran egoten den udaltzain lerroak kentzea, agenteen segurtasuna bermatzeko, eta horren ordez marra batzuk jartzea lurrean. Hori mailan aztertutakoa, orain udalbatzan onartu beharko dira aldaketa horiek guztiak.